Hemenda. Basakabi. Seguro honek funtzionatuko dula? Jokin. Bila bete eman ditugu hau prestatzen. Lasai. Badakit. Baina zerbaitek gutxi egin eta susmatzen hasten badira zer. Hemen? Irakasleak eta umemoko kuadrilla bat besterik ez dira. Eta harrapatzen bazaituzte? Harrapatzen banaute, beraien txarkalti. Ederki damutuko zaio. Engainatu duzun Amaia. Begoña onartzazu, bere konfiantzako gizona naiz. The official manager assistant. Aurten agian soldata eta guzti ordainduko didate. Begoña, ai. Markel! Trenketako irakasle berria aurkezten dizuet. Edorta. Kaixo. Apa. Epa. Kaixo. Kaixo, kaixo. Ze, berandu datoz, ezta? Amaia, relax. Everything under control. Paul, orain ez da une egokia. Umearen txertaketa kartila? Zuri eman izun, ez da? Begiratu duzu armairuan. Eta Anderren gelan? Badatoz, badatoz! Bus Deluxe bat kontratatu dut. Prestigioa emateko Basakabiri. Utsi egin behar zaitut, gero deituko dizut, eh? Venga, muxu, muxu! Mm. Ai, bueno, beste urte bat! Edorta, oso une berezia biziko duzu. Belaunaldi berrien etorrera Basakabira. Baina... Adi, adi. Hauek aldira belaunaldi berriak. Markel, zer egin duzu? Begoña, relax. Izango du azalpenen bat, seguru. Non daude ikasleak? Ai, ze ondo! Hemen gaude berriz ere basa! Non gaude? Zer da hau? Gasteiz, Andre Maria Zuriaren plaza. 1921 urtean Andre Maria hiriko zaindari izendatu zuten. Eta 1944an hiriko egin. Nondik atera zara zu? Autobusetik, zuek bezala. Norbaitek hanka sartu du. Ama, arazoak. Osondo eta zer egingo dugu? Bueno, ba, bertan gaudenez, bisitatu ez da? Ni horren atzetik munduaren azkeneraino. Ez dakizuela zeinek sartu duen hanka. Markelek! Eta, horrein zer? Ba, konpontzen duten bitartean. Bat, bi, iru, lau! Berrizu da ondo pasatzera gatoz. Dantzatuta beste ikasteko asmoz. Amets berria ezagutu, maitasun itzak xurlatu, izagazpia hori ukatu, entzun oraizu. Gauzak hartu eta abentzun
zinen bakarrik. Uste nuen nire onduan eseriko zinera busean. Barkatu? Gogoratu azkena iritsi zarela, beti bezala. Hombre, baina eserlekoa gordezen ezaken, ezta? Bale. Bale, egia kontatuko dizut. Nahiago nuen Maierekin eseri. Gauza interesgarriak dauzka kontatzeko, estatu batuetan egonda bizitzen, eta ez Madrile. Bueno, humore honeko zaude behintzat. Harri-garria. Nina. Posten naiz familia berriarekin ondo zaudelako. Naiz eta, bueno, nita zahaztu zaren. Naiz dut zahaztu. Banekien. Flipatua. Tuntuna. Uste dut zuketanik egin gabeko zerbait daukagula iaztik. Ez dakit zertaz ari zaren. Busa. Oazen. Eta Gasteizen amaitu dugu mugida bat. Jo, Daniel, hainbeste penkatu izan ez bazen ditu hemen egongo zinen. Zure falta xamatuko du. Beraz, hau da basakabi, eh? Bueno, agian ez hainbeste. Ei! Kaixo! Nilunen aiz. Berria zara! Nahi baduzu erakutsiko dizut basakabi. Bale, harrapatu dut. Jo, ea, ze bordea. Badakizu, bordea zara. Zer? Neska bat izketan jardun zaizu, eta ez diozu kasurik egin. Zergatik ez diazu abixatu? Zergatik? Kriston gara zein. Babua. Beno, gozatu, eh? Eta ez ahaztu, maite zaituztet. Bueno, ni banoa, negar festazio baino lehen. Ondo pasa unax? Beno. Zaindu zure neba, bai? Lasai. Agur. Amaia, relax. Zarra joan dira eta ikasleak hemen daude. Ez dago arazorik. Dena dago under control. Bai? Ulertzen dut. Aha. Ados. Oso ondo. Agur. Arazo bat daukagu. Banekien. Zer? Agure bat galdu da basakabin. Nola? Markel, aurkitu zazu oraintxe bertan. Venga, segi, segi! Baina... Nura goaz? Horain ikusiko duzu. Tatxan! Eta hau? Ze pasada! Torri! Gazte aldeiak eta aurkeztuko zinela esan nion amari eta... aretoa moldatu du. Boaz hori, hau baien nuela espero. Eskerrik asko. Bueno, artista, bakarrik utziko zaitut. Gozatu. Inporta dizu nire oia izan zeniaz. Joe, uda bat eta kariño hartu zenion. Ba, bai, desente. Begira, hau konpontzeko modu bakarra dago. Arri, horri, arri. Venga, bale. Arri, horri, arri. Arri, horri, arri. Hartuta dago. Nik ez dut inoak ikusten. Thank you.
zergatik dituzu kamiseta guztiak berdinak? Gustatzen zaizkidalako. Eta horrela ez dut pentsatu behar zer jantzi. Txantxa da ez da? Ez, nik ez dakit txantxarik egiten. Bueno, ni Luken naiz. Ta hau... Koldo. Ni Koldo naiz. Koldo. Zu? Ni. Zer. Nostaren. Ah, Ibai Martutegi Gorostiaga. Sarakoa. Iparraldekoa. Ah, ba, primeran. Ibai Martutegi Gorostiaga Sarakoa. Ohea zurea da. Ez da nirea. Udalekukoa da. Ze pertsonajea. Arri, horri, ar! Arri, horri, ar! Tua! Kaka. Tokia gustatzen zen? Gustuko duzula. Konbento ematen duta. Baizea, polita da. Hey, people! Agure bat ikusi duzue. Bai? Benetan, nun! Aurrean daukago. Ja, ja, oso barregarria. Baina naiz agure bat. Beteranoa naiz. Zer gertatzen da? Pianoa jotzen ari dira. Non? Hortik. Guazen barrura. Nik ez du sartu nahi. Zertan ari zara? Zuzen jokatzeko eskatzen didate bidea zein den orain diagin gabe ikateko gogor bat ez dutu. Kaixo! Agur. Iraia naiz, eta marmartean nire neba da, Unax. Ongi etorri, ni Maili. Barkatu, polikiago hitz egin dezakezu, entzumen mugatua dut eta... Barkatu, Maili naiz. Ze ari zinen jotzen? Komposatzen ari naiz, enkanta bat. Eta barre hori? Ha, etzen txiste bat. Ez? Kantu bat konposatu nahian nabil, zer gertatzen da? Bazerbait egiten saiatzeko, lehenengo egiten jakin behar dela. Zuri zer gertatzen zaizu? Barkatu. Txoi, baina zuri zer gertatzen zaizu? Nik enuen etorri nahi. Horrela ez dizut ulertzen. Nik enuela etorri nahi. Barkatu. Hemen, inork ez du zuri gertatutakoaren errua. Ez da, si, bale? Uf, espero dut ez izatea betiko rolloa. Flexioak, patioari bueltak... Amak ez ditez errezan nahi izan. Ea irakasle berria jatorra den behintzat. Nahi. Nahi, ez hori bezalakoa. Ba, familia kontua izango dute. Zenik arreba agurtu dut eta izentzunaren egin dit. Ai, ama! Ozean kasartzea! Berarekin hitz egitera noa. Kaixo! Ni... June naiz! Zein da zure izena! Ni Iraia naiz. Hitz egin dezakezu? Eta pentsatu ere bai. Entzumen murriztua dauka, baina ez diozu hitz egin behar ergela balitz bezala. Ba primeran! Kaixo denoi, edorta naiz, soinketako irakasle berria. Begira, hemen... Ariketaz betetako fitxa pila bat dauzkat. Cooperren testa, abdominalak, jauziak, flexioak... Eta badakizu ez ere ingo dugun honekin. Jama! Lehenengo eguna da, joe, jarduera librea! Hori bai, debekatuta dago eseri eta mugikorrari begiratzea. Eta beste gauza bat, favorez, ez dadila inor akatu. Ei, itxaron apur bat. Zure arpegia ezaguna egiten zait. Bai, ez dakit? Egunkariren batean ikusi zaitut edo... Jakina, espektakulo natalean, irakasle enrollatuaren papera primeran egiten duzuta. Ui... Zu zer zara?
udalekuko paiazoa. Eskatu barkamena errespetu faltagatik. Barkatu. Txantxetan ari nintzen. Txantxa zen. Ojo, hain aktore txarra hain aiz izango, eh? Hora erpegia gari duzuna. Barkatu. Tira, eta orain favorez, segi ondo pasatzera. Vale, vale. Eta hori? Ez duzu ikusten ala. Gaur arratsaldean, entzegu gelan, bingoa. Ziskamiskak doan. Jue! Kriston plana! Banekin, banekin hau zela zar bat arrapatzeko amurik onena. Zarra? Hasi korrika eta ikusiko dugu zein den zarra hemen. Zet! Begun! Ai, amorratzen nengoen hemen biok bakarrik egoteko. Bueno, bakarrik ez dakit. Esan nahi nuen gurasorik gabe, anai arrebarik gabe. Tira, ez aztu zure amataz gure izbordea basak egin daudela. Bale, arrazoi, ez gaude bakarrik, baina bai elkarrekin. Aztuko ez dugun udara, atako koloreak bezala zara. Amaika ertera, amaika algara, elkarrekin. Berde marroi zuri, zure begiradetako batekin. Zalantza guztiak urtzen zaizkit, bat batean. Belarrira goxo, goxo, esan zenidan. Mundua konpontzea lortu bitartean. Segi dezagun dantzen, segi dezagun ametxetan. Zutani batera, geldi ez inakera. Zerbait airean, bihotz aurretik jartzen denean, barru-barrutik hitz egitean gugara. Agian badakizu, gaur ezingo gaituzte gelditu, beldurra atzean utzi dugu betirako. Belarrira goxo, goxo, esan zenidan, mundua konpontzea lortu bitartean. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ez inakera. Kantu bat, bizitako guztiari. Kantu bat, aurretik dugunari. Kantu bat, bihotzaren erditi. Kantu bat, berriz atzera itzu. Dituko zaizue, hemen denen aurrean musuka ibiltzea. Ai, niri ikaragarri gustatzen zaiz.
Ama, ez jarri tuntun pastela. Ta zu ez izan hain zaputza. Ea, enararen zerbait pegatzen zaizun, eh? Aizu zure alaban ni naizela. Ai, potxoki, bale. Bueno, gu igeri leguragoaz. Osondo, gero arte maitiak. Agur. Agur. Paul, zer? Eh? Umearen txupetea? Auskalo? Ez dakit begiratu... Honena beste bat erostea izango da. Judini! Nuk zaude! Hilago! Nola aldatu da basakabira? Denbora dara mamugitu gabe, eh? Mira, gurea! Honi begira zeundeten. Bai, nola iritsi da honaino? Bueno, agurea ez da hito behintzat. Jarrai dezagun bila. Baina zer du horrek? Auskalo, aran buru ez hanka eta ez buru. Beno, neskak, joan beharra daukat. Maitasunaren deia! Eta zuek iso! Gero arte! Bikoteki da duk hemen? Olako zerbait, iaz ezagutu ziren. Bi hauek bezala! Nire ama. Ema goraintziak? Nauski. Eta? Nola hartu zuten bere gurasoek zuena? Pozik egongo dira ez da. Ihorren gandik zure gana pasatzea, oso aldaketa ona da. Ba, gutxi ezagutzen ditut, baina enarak esan didanez oso ondo. Zer? Ama, ez, ez daukazut horri beharrik, eh? Moldatuko naiz, neze serri gabe. Bidean zatozela? Ba, bale. Ai, ama. Beraz, zerbait daukago pendiente. A ber, ez emozionatu, eh? Ez emozionatu zu. Horten zenbat obetu dudan, erakutsi nahi dizut. Ah, itzuli da luken arroputza. Noski. Ba, jeitxi, ze horrela jarritzen baduzu, ez dut zurekin pixua partekatuko unean. Urte bete falta da, eta notak ateratzen baditut, medikuntza ikasi al izango dut. Zior lortuko duzula. Ui! Ui! Iapa, bikote? Kaixo. Zertan zabiltzate? Ba, gu... Ezertan ere ez? Kirola egitera gindua zen, ezta? Bai. Bai. Eta zu? Ze material daukagun ikustera etorri naiz. Etzoazte igeri lekura? Eguraldi hona egiten du, eh? Bai, bagoaz. Bai, bai noski. Ba, agur, eh? Agur. Gerarte. Eta, nezazerra? Kaixo, eh? Nire poste nahizu ikusteaz? Ama, gaur goizan ikusi dugula elkar. Presan diadokat benetan, nire zain dauzkat, eta... Bale, bale, lasai. Eskerrik asko, amatxo, honen azara. Kaixo? Ui! Inararen ama zara ez da? Bai. Amaia naiz, zuriren ama. Irrikaz nengoen zu ezagutzeko. Enarak asko hitz egin ditzutaz. Bai? Kafetxo bat hartuko dugu, nire bulegan? Ama, bazin doazen, ez da? Ez, zu botan nahi ninduzun. Pozik hartuko du kafetxori. Ha, primeran, bazatoz nirekin. Eta egunean jarriko gara. Ba, poz den nahi zurekin hitz egiteaz. Azken finean, izan ere, familiakoak gara. Familiakoak? Bai. Bueno, bai. Basakabi familia handi bada. Bai, Basakabi familia handi bada. Bai, baina zure alaba ta nirea... Ai, Enara eta zuri. Egun guztian telefonoan, eh? Bai, bueno, urte osoan.
Sustoa. Zertan ari zara? Zertan ez. Zuk baduzu zerbait. Zer egin duzu? Ez errez, baina nire ama etorri da. Ah! Aize ondo enekin zuen bion amak hain ondo konpontzen zirenik! Bai, bueno. Baina arazotxo bat daukat. Itzematen dira zu ez diztura inori ez derresango. June? Enara. Bale. Gauza da, ez diet kontatu nire guraso izurerekin nagoela. Zer? Horrendik ez dietzula kontatu zu... Zer gertatzen da? Bai, oso elkartuta daude. Denbora asko pasatzen dute batak bestearekin, baina euren adina normala da. Nuk ere banituen horrelako lagunak adina horretan, bai, badaino gehiago. Ui, ez zinen ba espertuko gaztetan. Ba ez. Zer egiten duzu hemen? Ez errez! Zuri, etorriko zara nirekin pixkatean. Gauza super garrantzitsu bat kontatu behar dizut. Orain? Amarekin hitz egiten lan entorre? Orain behar du, presazkoa da. Ba, poste naiz zurekin horrela konfiantzan hitz egiteaz. Eta gainera, hemendik aurrera, ez dakizu... Ama! Zer gertatzen da? Kotxea, kea dario. Ze? Joan egin behar duzu, azkar. Ai, barkatu amaia. Ez dadila, ez herri izan! Zer da kontatu nahi didazun hain presazko kontu hori? Ba... Badakizu Danielekin Andorrara bizitzera joatea pentsatzen egon naizela. Ja, eta nik duo bat egingo dut Lady Gagarekin. Egia da, eh? Oso serioari naiz! Venga, June, utzi fantasiak. Gauzak egin behar ditut. Gero arte. Baina zer egin du? Zezelka, iztotelka, azka hitzegin, izer ditu. Argi dago, gezurra esan dioz. Hainbeste igartze zait? Jo, eh? Kristona izango da urduri ez jartzea gezurra esatean. Seguru motiboren bat badaukazula. Agian traumaren bat, geure ekintza guztiek azalpen psikologikoa dute. Zuetzara jartzen urduri? Nik ez dut gezurrik esaten. Ah, egia. Nik ere gutxi, eh? Baina nerbioak dominatzea erraza da. Klabe batzu jakin behar. Zein? Zeure ajeta menperatzea. Adibidez, atzak gurutzatuta edukitzea eta konzentratzea hitz egitean. Orain probatu. Ibai, mutil superera kargarria zarela iruditzen zait. Divertigarria, abentura zalea, eta izugarri gustatzen zaizkit, zure dinosaurudun kamisetak ere. Uste dut zutaz baiten bindu naitekela. Arrazoi duzu? Funtzionatzen du? Genio bat zara! Ez, pertsona bat naiz. Baina... Eta kea? Ez dago kerik? Alarma faltxua izango zen. Hala, agur. Ui, arraro xamar zaude. Baina harrapatu dut. Lehenbailen alde egiteko. Kaixo? Ah, begira, zuri, zure laguna. Zure ama etorri da taztia zuz derresan? Kontua da, presa handiarekin da bilela. Ah, zuk badiozu? Badakizu, ama guztiak beti soberan gaudela udalekoetan. Zure ama izan ezi, jakina. Horixe ba, eskerrik asko nezazarragatik. Ai, bihotza, ondo pasa. Poste naiz, Enarak zu bezalako laguno baduela jakiteaz. Zaindu! Muixuak! Lagun ona? Eta bidaltzeko preso horiek? Zera, ba... Zu kontatu diozu gurea, ez da? Bai, bai. Esan izun. Mm.
estatu batuetako egoitza pasada bat zen. Eta imztia, buah, peli batean egotea bezala zen. Ze guaia. Guaia, beldurrezko peli ematen duta. Ah, bueno, kontatu metrokoa. Ai, egia da. Behin, txampon batzuk ateratzeko New Yorkeko metroan abestu genuen. Euskaraz. Flipatuta begiratzen ziguten denek. Jose ona. Ah, Iraia, zein hizkuntza irakatsi behar didazu. Zein hiri hitz egitea, asko gustatzen zait. Eta? Eta? Xildu egin zara koldo eseri denean. Ai! Edortaren bila ibilin ez Googleen, eta ez da gertzen. Instan eta Facebooken ere ez. Ez derrez. Hoi, norbait pikatu egin da txantxarekin, eh? Ui, eta isiltasuna ho? Jue, sekula izan naizen udalekorik zozoena da, hau? Azteak! Udaleku gehiagotan ere ibilizara? Bai, noski, askotan. Non? Non, ba... hau memoria nerea. Beti Gazten, Ludo Landen, eta beste hainbatetan. Bueno, utziengo zaituztet, segi zeuen rolloan. Agur. Gero arte. Tip horrek zerbait ezkutatzen du. Edortak? Venga, tio, aztu lehen emandako kortea. Hori ez da ibili beti Gaztu galekuan. Behin baino gehiagotan egona izan. Eta ez dut ezagutzen. Ertzaintza etorri agudo. Senketako irakasleak gezurra esan du kurrikulumean. Oso gaizkile arriskutsua da. Zuri ze gertatzen zaizu? Niri, ez erraz. Bueno, zorte hon, Sherlock eta Watson. Tipo hau lerdoa da. Lerdo totala, sentitzen dut. Zergatik? Egia da. Lerdoa da. Ezin dut sinetxia gure oraindik ez topatzea. Markel, basakabin gaudela, ez Gorbeiako basoan. Ieskorra da. Begira, jakin dut taldekoek Houdini deitzen diotela. Baina huts egingo ez duen plan badaukat. Begira, Markel, egintzazu beharrezkoa, baina aurkitu mesedez. Kaixo, Paul, zer gertatzen da? Ez du meriendatu nahi. Eh? Anderrek ez duela fruta jaten? Ke ba. Jarri diozu abestiren bat? John Brown. Ai ez, hori ez zaio gustatzen. Zapi zuriarena gustatzen zaio. Zapi zuri honek... Jarri zazu pantailan, mesedez. Bai. Kaixo, maitia! Frutita jango deu, bai? Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde bat... Bulegoa garbitzera nator. Bego, orain ez da momentua. Ikusten dut. Gero bestera, zapizuria aurrera, zapizuria. Itxo momentutxo bat, maitia, momentutxo bat. Bai esan? Bai, Amaia Lejarretan inaiz, bai? Zer? Bai, albezain pronto abisatuko diot garaziri. Eskerrik asko. Hau ez iezkoa da. Ataskatuta nago. Niz pasatzen lehenengo estrofatik. Tranki, irtengo zaizu. Egunak dituzu. Zer gertatzen da? Gazteako maketa lehiaketara aurkeztuko naiz. Benetan? Bai, abeslaria izan daitekeen ikusi nahi dut. Uau! Hala, eta zure gurasoek zer diote? Bueno, zuzenbidea ikasteko. Batzuetan zaila da gurasoekin hitz egitea, ez gaituzte ulertzen. Begira enalari. Zeba, zer gertatzen zaien araren gurasoei? Nire gurasoei? Ez errez? Ez errez! Zera... Bere amak, ez duela ulertzen beren ez eserra hain importantea zenik beraren zat. Zenbat kostazaizun ekarz ezan konbentzitzeko. Bueno, nilotara noa. Aizu, eta ze gertatzen da Luken eta zure artean? Ez errez. Tia, kontatu zerbait. Ez dago kontatzekorik. Bera Madrilen egon da, ni hemen, dakitxo. Baina orain, basakapintzen dute biok. Bai,
Baina besterik ez? Jogarazi, zu bai erromantikoa. Nik Luken bezalako mutil bat izango banu atzetik. Luken? Garazi eta bera maite tontakerietan ibili ziren. Iazko udan. Luken mutil, guapo, alkandola duna da. Zertan ari zara, Espainiak erakurtzen daki. Ai, barkatu. Entzun duzu hori? Nik ez. Goitik dator. Uste dut, deika ari zaizkidala. Ahor. Nora doa. Zuk zer uste duzu. Egin zara, denak esnatuko dituzu. Badakitera gela nahi zela pentsatuko duzula. Shhh, inorki zorratu baino lehen. Eta bai, ergela zara. Izan du desagertu. Amaia, zin egiten dizu zirrikitu guztietan begiratu dudala. Ez dago basakabin. Barkatu, begira nor aurkitu dudan. Pasa, pasa. Ai! Zuhaitz baten atzean ezkutatuta zegoen. Ai, eskerrik asko, Edorta. Egun batean egin duzu, besteren batek urte terdian baino gehiago. Ei, gau osoa bere bila ibili dena ni izan naiz, eh? Ondo zaude? Bai, mesedez utzi hemen gehatzen. Grotu ditut zaharren ibilaldioik. Zaharrez beteta daude. Pentsatzen dut bai. Bueno, zatoz nirekin, jateko zerbait emango dizugu, gozetuta gongo zarata. Begoña, dituzazu hogeitzara, bere bilator daitezen. Horaintxe. Goazen. Pasa, pasa. Ikasi maisuaren gandik. Niri ez didazu ziria sartuko. Ezagutzen zaitut. Ez dakit zertaz ari zaren. Ah, ez? Eta zer egiten zenuen ordu hauetan inguru haietan? Zu zuzendaria irabazi nahi duen pelota horietako bat zara. Baina nirekin ez dizu balioko. Ah, aztu egin zait. Gauzatxo bat daukat zuretzat. Txokolatezkoa! Txokolate bikoitza. Agureak zukan motxilan. Uste baduz honekin... Kristona dago! Edorta maite zaitut. Zaskibaloi partida bat dago gero. Bat falta zaigu talde osatzeko. Paso. Zertan ari zara. Ondo pasatzera etorri gara. Nik enuen nahi. Eta dutu ez daude? Begira, zugatik etorri naiz, nik ez ditut lagunak egin nahi, ez ditut behar. Nigatik etorri zarela? Ba ez diazuk bat ere laguntzen. Kaka. Aurrera! Kaixo?
Ikusi nahi ninduzun? Bai. Dena ondo etxean? Bai, dena ondo. Esiri, esiri. Ta ze modu, Sander, bere falta sumatzen dut. Ah, berak zurea ere, bai, seguru. Maia, zerbait nahi duzu? Ez, atzo dei bat jaso nuen. Venga, zizan daiteken txarra. Zure aita kartzelatik atera da. Berdin zait. Jakin behartzen nuela, iruditu zait. Nik ez dut aitarik. Zuek zareten nire familia bakarra. Zer nahi zuen amaiak? Ez errez. Eta zertarako ditu dizugu legora? Ez dut horretaz hitz egin nahi, bai. Bale. Ze, orduan jokatze etoriko zara? Utzi pakean. Ei, baina zer da bajoi hau? Zergatik zaudete dena kainixigik, konturatzen zarete zenbateko suertea daukagun. Udo osoa daukagu aurrean, ondo pasatzeko. Zagarela esaten digute, etxetik kanpo gaudenean, ez alduzue bada ezagutzen, eguraldi Euskal Herrian. Euriarekin dantzatzen dugu, amarri jabe deran zehar, gaur eguzkia atera zaigu, kaleak bete dira jada. Zerura begira, itxasoan aurkitu du bizipozaren olatua. Zerura begira, lagunatean goaz, korrika eguzkira, izpiak besarkatzera. Zerura begira, ezin galdu denbora, korrika eguzkira, aurra gure egun bakara. Zatuko dugu musikaren doinua. Amaierarik ez duen festa honetan, askeak gara, jarraitu dezagun ospatzen batera, egun sentira. Ingeles azterketa bat egingo dugu. Azterketa? A ber, oporretzen gaudela. Bueno, lasai. Zuen ingeles maila ikusteko bakarrik da. Hm? Ea udalekoan zenbat aurreratzen duzuen. Goikoek eskatu didateta. Dena den, ez kezkatu. Bi azterketa bakarrik egingo ditugu. Bat, gaurkoa, eta bestea, amaieran. Zaitondo iruditzen. Ikusten duzuen ez, oso errazala. Ez den bestarako. Eta... Zizkita azterketa gustatzen. Nekoak egin ditugu. Asi zaitezkete? Txt! Kopiatu gabe, eh? Da, oso erraza da. Zer duzu? Ez errez,
Hau txorrada bat iruditzen zaidala. Shhh! Silence, please! Eta mezu misteriotxo hori? Estatuan itxengo dizut? Flipatu egingo duzu. Nire amak zure gurasoak gonbidatu ditu bazkaltzera. Zer? Posto egingo zinela uste nuen? Bai, noski. Baina ez dut uste nire gurasoak etorri izango dutenik. Bai, bai ezko eman dute. Aizu, zuri ez da ideia ona izango. Zerratik ez. Ez diezulako esan elkarrekin gaudela. Ez diezu kontatu, ezta? Esan egia. Ez. Imaginatzen nuen. Lasai. Asmatu egin dut bazkariarena. Zuri barkatu, nik... Uztazu. Ez dut gezur gehiago entzun nahi. Aupa. Aizu, urduritasuna kontrolatzeko atzo esan zenidanak asko lagundu zidan. Poste naiz. Kontua da nire lagun batek ere zure laguntza behar duela. Nire laguna, zera, bere gustuko mutila agertzean mutu gelditzen da. Eta zure lagun bat da? Bai, bueno, ezaguna. June, aspergija naiz, ez legdoa. Bale, bai, ni naiz. Mutu galditzen naiz koldo ikusita, zer egin dezaket? Estresak eragindako nahasmenduren bat izango da. Desmitifikatu egin behar duzu estresa sortzen dizun hori. Ikusi koldo beste edozein balitz bezala. Nola ikusiko dut beste edozein balitz bezala? Begira jaztu! Kristona da, jota! Saiatu ahazionalizatzen. Datu bat emango dizut. Gizakiok DNA-ren 1989 kakotx 9 partekatzen dugu. Alegia, denok elkarren ia berdina garela. 1.0 kakotx batean baino ez gara desberdin. Egia da? Ia berdina gara? Berdina gara. Genetikoki berdina gara. Euneko 0,1 hori supergarrantzitsua da. Supergarrantzitsua. Enara, ze gertatzen zizu zurirekin? Patioan ez diozu ekarri hitz egin. Ez errez, gaizki ulertu bat. Denok ezin gara bikotetxo perfektua izan. Euneko laurita meretzi zer? Baina zer du? DNA-rekin kezkatuta dago. Bai, ni ere gai horrekin begia belduzinik nabil. Iapa gazteak, ze, bosetuta? Bai, beti jan eta beti me... Beti jan eta beti me...
Demonio lepome. Beti gazteko jangelan zegoen pintatuta. Ah, bai. Beti jan eta beti me. Denbora gutxi eman nuen han. Agian jangela egin baino lehen ibili zinen. Karpan jaten zenean? Hori da, karpan. Jakina. Bueno, ta, bestela zer. Dena ondo? Dena diozunean, kontzeptu moduan hartuta ejan nahi duzu, ala mai honetako elementu guztien osotasuna zari zara. Edo solasaldia jund bat hasi nahi duzu. Ui, markatu. Amaia da. Irakaslekin bazkaltzera joateko. Joan berra daugat. Gerarte. Gerarte. Agur. Agur. Zizan da karparen kontu hori? Beti gazten ez da sekula karparik egon. Beste udalekuren batekin nahastuko zen? Rogen. Zer muzena? Ondo. Okerrago egoten da kartzelan. Perla hirugarren gradua eman diote eta hilabete eskasean kanpoan izango da. Ez daukagu denbora askorik. Lasai, irakasleak poltsikoan dauzkat. Baina badago un memoko bat. Arazo izango da? Ez, nire kontu. Zer da hori? Opari bat zurirentzat. Ze polita! Puzle bat zuen argazkiarekin? Ez daki gustatuko zaion. Ondo ezagutzen dut, eta gogor plantak egin arren sakonean bigun-biguna da. Ikaragarri gustatuko zaio. Hala espero dut, baina... hanka sartu dut ondoraino Maili. Begira, ez daki ze gertatuen zuen artean. Baina zuri super maite minuta dago zurekin. Seguru konponduko duzuela. Bai, ama. Zuzendariarekin hitz egin duzu? Ta? Ez, ama, ezin dut kurtsua repikatu. Zuk ez duzu lezen planak ditut garazirekin. Ados, gero dituko dizut. Hei, zer gertatzen da, tio? Ez zer ez, nekatuta nagoela. Aizu, beti gazteko udalekuko webgunean begiratzen egon naiz eta Edorta ez da inondik ere agertzen. Argi dago tipo horrek zerbait ezkutatzen digula. Oh, berriz, Edorta legala dela. Hemen arrotza ustela, Unax da. Iraiaren neba, oso txungoa bai. Ni ere konturatu naiz, pentsa. Neskak esan didate Mailerekin pasatzen ari dela. Ba, agian berarekin hitz egin beharko genuke. Zer hartatzen da? Zure bizkarra? Sartu zuen gauzetan. Ongi zaude, arraro ikusten zaitut. Bueno, kontua da... gauza bat kontatu behar dizut. No, arazo usaino du honek. Amak deitu dit. Eta... Den ondo? Bai, bai. Edo zer dela ere. Edo zer. Kontatu lasai. Garazi. Aita? Zuri itxain. Momentu bat, mesedez. Zer? Barkamen askatu nahi dizut besterik ez. Eta hau eman. Gure urte hurrenean eman nahi nizun, baina... Zin dut sinetxi honekin etortzea.
puzle batek dena konponduko balu bezala. Zuretzat oso erraza da. Baina nire gurasoak ez dira zure ama bezain ulerberak. Enara, hori ulertzen dut. Eta enaiz horregatik aserretu. Gezurra esan didazu. Asteak dara matzazu gezurrak esaten. Ezin omen nuen zure lengusuaren jaunartzera joan lekua oso txikia zelako, jode. Ulertzazu? Presionatuta sentitzen nintzen. Nik sekula etzaitut presionatu. Ez, zu perfektua zara. Senide perfektuekin, ama perfektua. Nire errua da orduan? Hori esaten ari zara? Eningoela prestatuta zuri. Nire gurasoak etzeuden prest. Osondo! Ez dut presionatuta sentitzerik nahi. Zuri, txoin! Zuri! Zuri! Zuri esnatu mesedez! Zuri bekin egiak! Lagundu! Zuri! Zuri! Ondo zaude? Itzegin, esan zerbait! Zuri, ondo zaude? Bai, bai, baietz uste dut. Zenbat ikusten dituzu? Bi. Eta orain? Lau. Aze susto. Barkatu. Zergatik? Ez zaude aserren irekin? Zurekin? Ez? Ez du nortzara? Txantxa izango da. Ez? Unago? Egiten duzu hemen. Nola aurkitu nauzu? Ondo zauden jakin nahi nuen besterik ez. Ikusi duzua. Orain alde hemendik. Kapritxoa da. Zer? Musikarena kapritxo bat dela. Hobe zuzen bidean matrikulatzen bazara. Jakin ditik ez zer duzu nirekin. Nabari jaztu zula hori musikari bizitzarako. Blokeatuta dago. Zaizkit notak ateratzen, ez dakit nola jarraitu. Head! Shoulders! Next! And toes! Amaia, eta zuri da toes! Lekua oso handia da, zuba jende. Amnesia dauka, ia ezertaz ez dago geratzen. Eskatu behar dizuet, informazio gehiegi ez emateko. Bere erritmoan joan behar duko geratzen. Noiztik gara lagunak ubiok? Duela urte betetik. Orduan ez gara hain lagunak. Burztuko zaitu. Zertan ari zara? Keinu hizkuntza praktikatzen, koldarekin komunikatzeko. Zure metodoek funtzionatzen ez dutenez? Ba, baliagarria izan daitekeen beste bat daukat. Tengo 18.